Beste urte batez, Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat etorri gara diada egun hau ospadatzera, gure lagun katalanekin batera, eta gure babes eta elkartasun osoa berriro ere adieraztera. Azkenien Katalunia eta Euskal Herria herri bi gara, urte askotan zehar lan asko eginda, borroka asko konpartitu ditugu, bai gure burujabetzaren alde, baita gure kultura eta hizkuntzen alde, eta baita ere badakigu estatuak zelan dakin erantzuten gure asmo eta helburu guztiei. Beraz, testuinguru konplexu honetan, testuinguru berezi honetan, ezegonkortasunez beteriko eta aldaketa handiak datozen testuinguru honetan, argi daukaguna da zein izan behar da bidea. Eta bidea izan behar da demokrazia gehiago eta bidea izan behar da eraikuntza nazional gehiago. Gure nazioak indartzetik etorriko dira, daukagu arazoei erantzunik onenak, ez daukagu inongo zalantzarik, eta bukatzeko adierazi diogu erronka handi hauei erantzuteko biderik onena herri akordioak lotzea dela, zabaltzea herri akordioetarako bide hori garrantzitsua da. Euskal Herria Bildu horretan dihardu, sinesten dugulako, benetan daukaguzan arrazoia erantzun onenak lortuko ditugula herri akordioen bitartez, nazio akordioen bitartez. Eta horretan lan egingo dugu eta animatzen dugu bai gure lagun katalanak bide hori ekitera.